Egi esan, urte berezi honetan, elkar egoteko aukera oso gitxi izan dugu, eta geuk ere sentitzen dugu. Bai emailez, izan duzue gure informazioa eta gure lanen eta prozeduraren informazioa, baina ez dugu aukerarik euki. Eta ez daukagu programa eta oin, zer eta noiz ikusiko garen berriro. Kontua da urte berezi honetan lan itzela egiten ari da lantaldea, eta espero dugu beste urte batzutan zuei esker ere, bazkidiei esker aurrera egin dugu. Eta aurten ez da posible izango badakizue, aurrez aurreko azoka izatea, programazio bat izango dugu, baina oso murriztua, baina espero dugu normaltasun batera jotzea apurka-apurka. Gure lehen asmoa azoka presentziala eta birtuala biak uztartzea ziren, baina irailean gauzak zeuden egoeran ikusita, hau posible zela aztertu ondoren eta kontrastatu ondoren, planak aldatu behar izan ditugu. Eta gaur-gaurkoz presentzialtasuna oso murritza izango da eta parte handi baten birtualera joango da aurtengo azoka hau. Inaugurazio ekitaldiak badakigu urtero bazkideak biltzeko ere gune momentu berezia dela denontzako, baina aurtengoa ere ezohikoa izango da eta gonbitea jasotzen duten horiek baino ezin izango dute azokara gerturatu. Erakusmairik ere ez dugu izango aurtengo honetan, eta online denda bat antolatzen gabiltz biltegi modura eta logistika hori kudeatzeko. Normalean zuen parte hartzea izaten dugu, beti esker honez jasotzen dugun parte hartzea, baina oraingo honetan ez duzue deialdirik jasoko, izan ere krisi egoera honek behartuta protokolo bereziak jarri behar bait ditugu. Bazkideoi eskatu nahi dizueguena da ezohiko egoera honetan, zuek ere azoka babestea, aldu zuen neurrian, aldu zuenetik, etxetik, azoka erosiaz, webgunean parte hartuaz, eta zabalkundea emonez, aurtengo hau zer izango den adierazteko.